historio honek Euskal Herritik Ameriketara joan diren bimutiei buruz hitz egiten du. Peio eta Michel izena dute, bi familia pobreetan bizi dira, eta Ameriketara joaten dira lan bila. Bordelen itxasontzi bat hartuz, Peki ezagutzen dute, beste euskaldun bat. Abentura izugarriak biziko dituzte Ameriketarako bidean doazen protagonistak. Ameriketara iristean, Kaliforniara joan nahi dute, baina hainbat oztoporekin aurkitzen dira bidean. Makurra, Jim eta Anne, Estaria eta... Kaliforniarako bidean lan bila dabiltza. Urrea nahi dute, baina beste lan bide batzuk eramangarriagoak izango dira. Gainera, bertako jendeak ez dute erraza egingo euskaldunen bidaia. Kalifornian bizi diren indiarrak ezagutuko dituzte, haien ohiturak eta bestelakoak. Zer lan izango dute da? Denak elkarrekin jarraituko dute